batzutan binaketatu dute, batzutan banaka, lau nahi dut lau rimak, beste ariketa batean zuen parte hartzea eskatuko dugu, zuek ere parte hartu beharko duzuela batek, ere esplikatuko dizuegu, bai? Eta eskatuko dizuedana da, zuek osondo dakizuen bezala egiten duzuen bezala, bertsolariek pentsatzen duten bitartean, bisitasunaz badakizuez, momentu lanzunaz egitea da, eta konzentrazioa bertzen. Eta gero, bertsoa guztien ondoren, txalo zeparada. Hala? Ados? Lehenengo, eskatuko dugu bertsolariek hasierako agurra kantatzeko. Bai? Kaixo guztioi zer moduz gauden, zenbat jende dagon hemen, hau beñak degu eta ni aritz, aurkeztu nahian lehen bailen. Ala jazuen maixu omen da, maixu irakasle omen. Ea ikusten eta ikasten dezuen bersoa zer den, gero gurekin parte hartzeko, ea ikasi dezuen. Kaixo hau da giroa eta hau aldartea, bertxotan hau da gure lehen atatea. Ondo pasatzea da gaur borondatea, nahi dugu zuek ere parte izatea, hau da hola sortuko bigarren partea. Eta ondoren ariketa bat jarriko diogu. Ofiziokako ariketa. Bakoitzari emango diogu paper bat, eta bakoitzari egoera bat, eta ea zen kantatzen duten, bai? Zu aritz irakaslea zara, eta zu beñak ikaslea. Beñak zuk azterketa suspenditu zenuen, matematikako azterketa ez zenuen gainditu. Gaur, errekreo orduan, arintzengana jontzea bonboikaja batekin. Arintz irakaslea da, eta beñak ikaslea. Beñatek suspenditu zuen ez zuen aprobatu matematikako azterketa. Errekreo orduan, solas garaian, arintzengana joan da bonboikaja batekin. Matematikan asko ikasi, ez da etzun aprobatu, ta txantajea egiteana orain nahi luke probatu. 10 bonboiko puntu erdi da, behar dizut nik banatu. Orain bostantzatze bonboi diren ondo zazu kalkulatu. Orain bostantzatze bonboi diren ondo zazu kalkulatu. Pentsatzen nuen nik ondo egin, ote nuen azterketa, baina 0 bat jarri zenidan, ta nik zimurtuko peta. Kaja roja hau ekarri dizut, nik bonboi gozoz beteta. Nere azterketak ere kolore bera izan zuen eta nere azterketak ere kolore bera izan zuen eta Nes
gorria, izan behartzun horrela, eta notare borobila zen zure bonboiak bezala. Eta notare borobila zen zure bonboiak bezala. Borobil handi, bat hori zen nere nota, esaten dezu hemen badela hamaika ikasle mota, haserretono zerbait gogorra, maixu didazu bota, baina ez detentzun zure ahotsakin maite mindutan nagola. Baina ez detentzun zure ahotsakin maite mindutan nagola. Berdin zaite garrizkero, kajon kaja edo kajita, eta berdin zait maite mindutan nere ahotsakin jarrita. Edo urteak, edo bonboiak, edo notaren kritika, bizitza honetan gauza guztiak ditugu matematika. Bizitza honetan gauza guztiak ditugu matematika. Ordu askoan ikasi duen, ez aldezu nabaritu, eta azterketan ere ustez nintzen, ondo erantzuten aritu. Hau ez degula hain maixu ona, alaxe zait iruditu. Biderketa eta batura danak enketa bihurtzen ditu. Biderketa eta batura danak enketa bihurtzen ditu. Bueno, lehenengo ariketa, eta beste bat jarriko dugu. Beste hau, hasieran zaila ezan, baina berez eta zailagoa izango da. Zergatik, oinak emango dizkigu, oinak, eman duten hitzak, bai? Zue badakizu egiten dituzue, bi oin dauzkatena, lauko txikiak, lau dauzkatena txikiak, bost oin dauzkatena marko txikiak, behinekin hasiko gara baitaren zortziko txikian, lau oinak. Bai, bakoitzai lau oin emango dizkigu. Gero bat emango dizkigu, bost rima. Ez teiz zei, ez teiz zaziko, ez teiz zortzu, ez teiz behar. Pentsa, bertso luzeak ikarri guztien, ezta? Magozko dara, beraz, konzentrazioa eskatuko dugu. Lehenengo hasiko gara, hori da batzuk zortari atzen. Lehenengo hasiko gara, lau oinak ematen bainateri, eta ehatze bertso osatzen du. Lehenengo lau oinak, jolasten, marrazten, asteazken, eta ikasten. Jolasten, marrazten, asteazken, eta ikasten. Astelen aste arte edo asteazken, futbolean pelotan idazten marrazten, egun denak pasatzen ditugu jolasten, justu modu horretan baitegu ikasten. Merezi, berezi, iesi eta mesi. Merezi, berezi, iesi eta mesi. Kristau
Cristiano normalillo, ta Messi berezi, joaten delako beste guztiei iesi, nere jokalaririk favorito Messi, beste balon de ororik ez aldu merezi. Matematika, polita, jarrita, bisita eta plastika. Matematika, polita, jarrita, bisita eta plastika. Ikasle garaia zen nahikoa polita, goizero egiten duen klasera bisita, euskera, ingles, erdera, zein matematika, gorputz hezkuntza eta ondoren plastika, zenbat ikasten degun begira jarrita. Zenbat ikasten degun begira jarrita. Lagunak, egunak, euskaldunak, errudunak, bildumak eta babardunak. Lagunak, egunak, euskaldunak, errudunak, bildumak eta babardunak. Jaten talo pasatzen, jaten eta erdilo pasatuz egunak, gera euskaldunak, astelen aste hartetan berri babarrunak, taste arte gauetan eurak errudunak, ze soinu ta ze usainolako bildumak, orainik ez ditut janta lasai lagunak, orainik ez ditut janta lasai lagunak. Sortzi. Ondorengoa dira. Oporrak, jatorrak, zigorrak, gogorrak, zorrak, altxorrak, baigorrak eta egoskorrak. Oporrak, jatorrak, zigorrak, gogorrak, zorrak, altxorrak, baigorrak eta egoskorrak. Ikasgaraiak izaten dira nahikoa gogorrak, dauz
dauzkagu etxeko lanak, aginduak ta zigorrak, klasekide iztun batzuk, ta irakasle egoskorrak, eguneroko lanean egiten ditugu zorrak, beraiek uste ezarren gu oso gera jatorrak, 10-11 urtekin gure herriko altxorrak, izan gaiten zoriontsu ta izan gaiten baikorrak, ia konturatzerako heldu baitira oporrak. Behatzi errima emango ditugu. Bai, kontzentratu, A ber. Ondoren badira. Bai, lasai, guai, nahi, alai, gai, zain, ikasgai eta etxai. Bai, berriz errepikatu dut, Bai, lasai, guai, nahi, alai, gai, zain, ikasgai eta etxai. Eskolan zenbat klasen ta zenbat ikasgai, denak dira ikasle txarraren etxai. Klasea jose mierda, recreoa zen guai, recreotik klasera ez dugu joan nahi. Geratzen gera zain, berriz joateko gai, joan ezkero alai, rekreoari bai, gero egongo data guztiok lasai, gero egongo gara guztiok lasai. Umeak barrura datoz, barruan atea gutxi, bale? Ze ofizio bat. Beñat eta Aritz bizilagunak dira. Bizilagunak. Orain dela gutxi etorri da Beñat Aritzen ondoko etxera bizitzea. Eta geroztikan Aritz ez da lasai bizi. Señor duta musika jartzen du alto Beñatek. Joaten zailo kartzela edo gauza eskartea falta zaiona. Aurkitzen duenean igo gaioan ez da esintzen, konversazio ematen dio eta ez da esintzen, bai? Aritzek ezin du gehiago, Beñatekin jaz. Oso bizilagun txarrak bat ez zailo. Ea ze harreman basketaren. Lehenago ze pakea nuen ala fede, pentsa eraikuntza ere egin nuen neure. Gaur oinez joango naiz eskilara trebe,
Ascensorean zurekin ez joateko ere, ascensorean zurekin ez joateko ere. Beraz amorru pixkak dezu barrenean, ondora bizitzera, heldu naizenean, eskaleratik joango zinen zuzenean, ez bazina biziko amargarrenean, ez bazina biziko amargarrenean. Amar pixu neretzat dira enbarazu, baino prestigotzeko ez eiteko kasu. Beti txirrina jota gatzik balda aukazu, gero gutxinez gatza itzuli ezazu. Gero gutxinez gatza itzuli ezazu. Bazpare gordetzea ez da nere kalte, baina jo ze amorru eta ze atake, naizta pentsatzen dedan enazula maite, ni espanengo aspertu egingo zinake, ni espanengo aspertu egingo zinake. Hori horrela danik ez dezu usteko, hemen zaudenetikan kopeta beltzeko, musika ta hitzegin batekoz besteko, txakurra erosiko dezu izorratzeko, txakurra erosiko dezu izorratzeko. Ez pentsatu jartzerik, ni era izuan, nere gana etorriko da itxu-itxuan. Bazpare udaltzainak jarri abisuan, zen gau-gauean festa daukagu pixuan. Zen gau-gauean festa daukagu pixuan. Maiteminduta zaude, enamoratuta zaude klaseko norbaitekin. Ezin zenuen gehiago, eta ez erabak zenuen esatea. Tuntxo bat idatzi, kartatxo bat idatzi eta esatea. Gaur, errekreo hasieran, etorri zaizu pertsona hori, eta kartatxoa eman dizu, erantzuna eman dizu. Eskutan daukazu bere erantzuna. Kontxo, haze nervio, nien nago lasai, papertxo bat eskuan, urdurik
nago, ai. Zer ipiniote dit, bai ez, bai. Eske ikusi nahi dut, baino ere ez dut nahi. Lehen bizi pentsatu nun, itea bersotan, baino arrazoi asko nitun horren kontran. Beñat bidali nuen ara joatekotan, ze gaizki pasa dudan aste osontan. Beñatek egin behar zidan propaganda, baietza erantzuteko altu jarriz langa, baino ez esan dit, jo ezen pena dan ba, ta ez gero Beñaten ondora joan da. Orain, ariketa beresi bat egin behar dugu, zuen parte hartzea behar dugu, beraz, konzentrazioa egitako duzuet, ulertzeko ondo, egin. Behaiek, lehenengo aritza zita adibidez, aukeratuko du aritzek zuen arteko pertsona bat. Bai? Zuek ez duzu jakingo zein den, eta Beñatek ez duzu jakingo zein den. Bai? Orduan, nola jakingo dugu zein den aukeratu duna? Beñatek ingo dizkiok galderak. Zuek emotzatek denak, zutik, eta Beñatek galdetuko dugu. Mutila da? Zaten badu, bai, neska guztiak eixerik gozkaten. Kamiseta dauka edo alkandora? Kamiseta alkandora daukatenak eixeriko dira. Betaurrekoa dauzka? Gero ez? Ez, betaurrekoa dauzkatenak eixeriko dira, bai? Orduan, mutila gutxi da, bai, betxak eta ganatzen dute. Azkenean modak egatzen, jende taldetxo bat, osla, oirura, iratzen da pertsona batzuk eta hori izango aukeratua. Nik ezak ezin aukeratuko den, guaiko denetik edez, bai? Beraz, lehenengo dugu dugu, denak zutik jarri eta izten arabera, eskertzen dut, ez bartzen, bai? Galtza motzak ditula behartzen nuke jakin. Lehenengo ilaran Ez atzerago dago eserik aibaran. eta pertsona hau zer da, neska edo mutila. Bada mutil gazte bat ta oso abila. Koltxoneta gainean ez da egongo ba, Ez dago baino legoke gustora. ez du ba edukiko besoa hautsita. Ez daukago gainean igetxu polita. Ta jertxea jantzita egongo ote da. Ez bero asko dauka jertxerik ez
Tira ez du bai izango errealekoa. Bai asmatu dezu. Ikasle edo irakasle, zer hautatu duzu? Ikasle hartu eta ikasleak hautatu behar dira usu. Ikasleen artean mutila ote da. Neska degu babera gutxi gora bera. Bila eserinak. Oño neska asko. Ba pixka bat gehiago galdetu beharko. Jertxerik ba aldauka jarrita soinean. Nik dakidala ez du jertxerik gainean. Eta kamiseta zer du tirante duma. Zuk ere badakizu asmatu dezuna. Ez du izango maluren, ez du izango maluren kamiseta edo. Ez bera ez da baina bero. When nothing goes right, go left. Ez da bera eta jo puntua alda. Jantzita ote dago nikian urdinez. Ez baino jantzi zaigu nahiko modu finez. Beraz lauditut eta leopardoz aldoa. Berriro gaizki bota diozu dardoa. Zer dauka kamiseta edo alkanzora. Kamiseta jaztea du gaur bere moda. Belga bat edo beste arroxaren alde. Asko sentitzen baino nahastu. Asmakizunak. Hau da, esango dien hitz bat beraiei, bai? Eta emango dituzet pistak zuek asmatzeko zer hitz egin buruz egian bertzetan. Asmatzen baldin baduzue, isilik eskualtza, bai? Ea asmatzen duzue, bale? Eta pistak emango dituzue. Zentzun, Lehen da biziko pista janari bat dela.
Ta saltsa desberdinez lagun daitekeela. Nik tomatez jaten dut gutxitan bestela. Eta uste dut pixkat borobila dela. Radioa hautsi nun handik erorita. Nundik erori zinen hortxe inkognita. Metro bateko altura ta haze polita. Ni ere hortan nago sarri ibilita. Hau gatraman kulu bat bi gurpil dauzkanan. Zerrote da moto bat, ba ez da ama. Umetan aldetan zun gurpil txiki banan. Nere aita atzetik adibili oizana. Batzutan marrazkia eta biziduna. Da animalitxo bat lagun asko duna. Bat betaurreko duna da bere laguna. Untxia eta da urdina. Euskeraz dakina. Nora jakiak jaten. Dena entzun behar da. Azkeneko asmakizuna beraz, konzentratu txintxoena daunak, esango berantzuna. Eta azkeneko hau bertsolaria zen. Beraz bertso de jente zituen kantatzen. Bere bide beretik nola goazen. Asko eskua ere altxa dute goazen. Ba ote dakizue, ba neska bat zela. Ta kantatzen zuela osabak bezala.
hau jarriko dugu lan bat, esan gabezein duzko dugu lantatzen, librean, gairi gabe. Beraiek nahi dutenari buruz kantatuko dute. Kontu zibili behar bat zuek azkatatu dute. Isasnozio dia, katxagoak, Zei dugu, bale? Bai? Animatu, bai, animatu. Baina begiratu han haze irudia aurkiaren gainean jarrita ipurdia zeatik dezuile beltza eta bizar zuria larai, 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 eta bizar zuria. Ote da aritz erreparatu bere bigotera tapokotzean zaio punta bat atera D'Artagnanen anaia gaztea da bera larai, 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 gaztea da bera. D'Artagnan zen txikien, jarrita txikian hau bere anai txiki zegoen aitzakian baino hau zaharrago da behar den tokian pentsa adina ere daukala nikian larai, larai. Bada jende franko bat hortxe dago berdez txiki eta plako munduan izaten da 11 olako urratu gehiegi du gauza horrerako larai, Zegile nolako pasara herri australiana edo izan behar zara Australin albondiga jate aldira bat larai, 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 jate aldira leudeke bestela baina klase honetan nolako pastela hor dago publiko bat bastante fidela nik uste dut klasetik bota dituztela larai, larai. Orain ere lanean zenbat konpromesu eta zu Ana Rosa aurpegiz zaudezu Telecinco kanpoan zer egiten dezu larai, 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 zer egiten dezu eta leko
sortan, daukan honek ala fede. Seguru nago honek dauzkala zure etxekoak ere. Bakopia bat egin neretzak nere giltzena erreta, atzo parrandan atera eta galdu egin dituen eta. Baina alare pixkat aurrera, joan behar dugu enfin. Neymar txiki bat etorri zaigu Barsako tikiarekin. Rakien dugu mundiala baino naizta etzeran errudun, ni Argentinakin ni joa beti, ta berriz Messi txapeldun. Aurten ordea Messi ez dabil bestetan bezain jaio. Mundiala lortu nahi luke baina ederki kostako zaio. Messi kostako zaiola baino beinak azaitez ikasten, nik igual ospatuko dut, Cristiano despau irabazten. Barrealenko hintxa bat hemen gaztetxoa eta flakoak. Nikia ere erosi duna azken temporadakoa. Bohemio bat dugu mutila, hori da hori talentua, aneska batek realekoa du zure pikote perfektoa. Naiz eta izan, hain distantzia urruna, begirarekin egin daiteke distantziak ezin duna. Ta erdikoak radioa edo buskatu duen artista, radioa buskatu baldin badezu, piztuzazu telebista. Sufrimenduzko aurpegiaren ipintzen du bere kasa. Baino aitzaki soila da hori honietzaio ezer pasa. Nike hautsi nun nere radioa egila da hori benga, zula saiegon zikatrizakin askoz gehiago ligatzen da. Horrela gehiago ligatzen dala konfundituta zaudezu. Gaizki zabitzazu kasabalen etorkizuna badezu. Nere iguala egin ezkero etzera joango gora, baino hemen gora joan dena zea da tipo horren alkandora. Egia da bai alkandorakin etorri dala kompleto. Larun batetan bere etxetik diskotekara joateko. Begi eginda baietz esan du hori da bere egia, baino lasai diskotekako ez hautzea gaztegia. Egia da bai gaztegia dela mutila hortako, baina entrenatzen hasi behar da gara jeltzen denerako. Bai baino gero heltzen denean aiamazen bat rendredo, desilusio asko hartzen da gehiagitxo inezkero.
pareate ondoan daude rekreora joateko. Bere postura ikusi eta horrela zegoen kompleto. Hau entrenatzen hasia zaigun modeloa izateko. Eta begira antxe gordean izkutatu den tropela. Esango nuke zuen gure egin lotxatuta zaudetela. Erdikoari etzaio falta melena eta flekillori. Hori da hori hile multzoa zuzez aldezu berori. Eta begira horren idea tentea eta piztia. Esango nuke bera degula kristianona nahi bizkia. Handiago da ematen dezu nik ala esango nuke. Gutxienean izango dituzu 28 urte. Talkandora eta betaurrekoekin inezuri mundiala. Esango nuke honek kurson bat repetituta daukala. Eba enun hori esango ikusi dudan bezala. Anatzetik ematen zenun laugarrekoa zinela. Baina alare gizona ez da bat ere gizon arrunta. Ikara ere ematen dezu besoa gurutzatuta. Zuk nahi zenuken postura hartu edo zein begu eredu. Ze jartzen zeran posturan ere urra emango ego. Ara egitea buelta. Bestela norbait igual leiotik iesi joango da eta. Bale bagoazen hango aldera, behar genuke bukatu. Eta egurri jaso ez dunak, arnasala saiatu. Bukaerako agurra botako dute despegitzeko, baina horren aurretik epainizue txallo zapanatik. Zeixiltasun ze interes. Bertso saioak naiz eta luze, naiz ta joaten diren berez. Denak asmatzen, denak jolasten, olako itxura trebez. Bizitza ere jolas bezala, hartu zazuen mesedez. Txintxoak izan zaitezte baina, txintxoegiak ere. Oain dela asko
eskola hontan. Baneukan nahiko motibo, eskualoian hor hasi nintzen. Seguro baino astiro, gaur bersolari eginda lehen. Zena pibot defensio, segi euskeraz ta segi adi, segi biurrita bandido, taula segitzen badezuegu, baietz etorri berriro. Bai. Berriz ere, alitzei eta bainatei. Ikusiko dituzue telebistan, saiotan, kalian, numai ikusiko dituzue berriz. Bai. Eta, ezaztu hau.